Egia esateko nahi ikastea ez zait beti oso ondo ematen, eta bueno, eskulanetan eta beti trebea izan naiz. Eta orduan pasoa eman behartzanen aukeratzeko gazte guztik eukitze deun arazoa ez, zein izango da gure ogibidea o lanbidea, eta bueno, nire atxona arotza zan, eta nahi beti guztia izaiten ofizioa zan, eta orduan egia esateko irakaslek eta asko lagundu ziaten, esate ziaten ikasketetan eta hola, ez baldin manitzen saiatu behar, porque berez al nula, ez baldin manitzen saiatu behar, beste bide bat hartu beharra neukela. Eta orduan erabaki nun, politeknikoa jun eta arotzan ofizioa ikastean. Han hasi nintzen erdi maila ikasten, eta bukatu nun goi mailako zikloa eta dena egiten, urteko prozesu baten. Eta egurra arloa eta hori ez, arotzan kontua, eta bueno, zertan lan egiten da, etxe bizitzetan, edo ze bilbidea zirtera dauzka, ez, lan munduan? Arotzan gremioak dauzke enborra dauzke adar asko, ez? Eta aldituzu arlo diferentetan lan hain, aldezu altzarik gintzan lan hain, aldezu egurrezko egiturak iten lan hain, edo basoa botatzea joan, zerreri baten lan hain, guk ite duen bezala, fatxadako lehiok eta holako sarrerako atek eta fabrikatzen nahitu. Osa dauzkezu, gure enbor bat izango balitz, adarra asko. Medikuntza dauken bezala, medikuntza aldezu pediatra izan, o aldezu kirujanoa izan, edo... Oso ondo. Eta, bueno, esaten dana gaur egun teknologia, ez, arlo guztietan sartuta dago, eta kasu honetan, zek teknologi mota erabiltzen da? Segun, geho adar bakoitza dauke teknologia diferentek. Zuk arotzean industrian lan egite bali mazu, adibidez sukaldeko mueblek eta hola fabrikatzen, orduan industrian bai daula teknologia asko sartuta, makinarian eta bai programatan o ofizinak oso aurreuta daude gaur egun. Eta gero da beste adarra, obrakoa izaten segitzeula, bain dela 20 urte bezala. Bakarrikan, bai esku errabinta asko aurreatu ala. Bai, lan fizikoare bada, segun ze enborra pilotuta, ez? Boi da. Segun ze postutan lan egitezun, desberdina da. Bai, eta gero beti ezagutu izan du da hori, ez? Irtera bezala autonomo, ez? Ekintzailetasuna. Zure kasuan, nola bideratu da? Horrena nola hasi zinen lan mundura, ez? Pauso hori nola eman zenuen? Ni hasi nintzen autonomo bezala montaje lanak iten, nire kabuz bi enpresa diferentetako, eta gero pixkate ikusi nunen lana nola zan, erabaki nun goi mailako zikloa ikastea. Goi mailako zikloa ikasita gero sartu nintzen Zuaizki enpresan, oain nagoen enpresan, eta oso guztua neonez, hementxe amaztat 5 urte. Eta ja, enpresako partaidea zara? Bai, lehen urteko ekainean, hemen enpresan ibiltzegean 3 lagunen artean, erabaki genuen suzesioa sortu zen, hemengo nagusik jubilatu inberra zuen, eta jarraipen bat emateko 3 lagunen artean sozio sortu ginen. Bale, oso ondo. Eta gero, zu gaztea zara, eta tokatuko zaizu jende helduakin lan egitea baita ere, ez? Eta kasu honetan esaten da, errelebo generazioan faltan dagoela eta hori, eta orduan, zure kasuan jende helduakin lan egitek, ze aportatzen du, edo nola da elkarren arteko lan hori, ez? Gazte eta jende helduakin, bi belaunaldien arteko lan taldea osatzea. Berez oso ondo da, behaiek daukate esperientzia asko eta asko dakite ofizioan mundun. Gero teknologian ingurun pixkate kiliko lebiltzea eta orduan bion fusioa oso positiboa da. Hemendikan 15 urteta ez dakit nola izangoan, baina
Bai. Zaila izangoa behaiek daukaten jakinduria hartzea eta aurrera ateratzea. Bai. Eta hori, zuk zer esango zeniek gazteei, ez? Zu bestelako gazteei edo gazteagoi, ikasketak aukeratu behar dituztenean eta ofizio honek, lanbide honek, zer izan behar dute kontuan, ez? Honetan sartzeko, edo zer gustatu behar da, zuk esan dezu ikasketetan hain hona zine, baina ja, goi mailako ziklo egin dezu, kasu hauetan ere, matematika eta gauza asko jakin behar die baita ere, ez? Orduan, eskulanak, esan dezu baita ere, oso importantea. Ze gauzak, ez? Aipatuko zenituzke, zer duen garrantzia. Jo, beti gure lana oso ondo ikusia izan da kanpotikan, arotzan lana oso lan politia, ez da ez dakize, baina gero bai gaztek eta bai eozein langabezik ikusteunen ze soldata eta ze kondizio dauden, pixkatatzea bultza egitei. Horri ere bulta ematen saiatzen egea, eta bain aidea sindikatuk eta aidea egurgintzako konbenioa aldatu nahien. Gu enpresa aldetikan eta baita ere alde gaude, eta hortaz, suposatzea guain pixkate gure sektore atraktiboa sortuko deula. Lan ingurun eta kanpotikan bai dala atraktiboa, baina pixkatatzea botatzen arloa hoi da. Beste sektore batzu daudela, kondizio hobekin bezala, eta gaur egungo jendek ez du nahi, no trabaja por vocación, lan haiteu, juten naiz tailerrea, 8 ordu duten naiz, eta gero tabernan pintxo bat hartu, eta lagunakin par batzuk itea. Pixkate guk sektorei bulta pixkate eman behar diogu zentzu hortan. Bale, eta hori, zuk esan dezuna, gaina gaur egun egurra eta ez, beti ikusten da gauza polita bezala, ez? Eta gero, inguru giroakin lotuta eta ez, badauka bere garrantzia eta impulso ematen zaio, baita ere, esaten dute, rehabilitaziorako eta lan asko ari dela, eta orduan egurrari indarra eman bartzaiola baita ere. Zuek hori nabaritzen duzu, lankargan eta ikusten duzu jende faltan zaudetela, edo... Bai, jende falta, ofizial falta beti ongo da, eta gero ez da falta ondigoa izango da, eta horratikan sartu beharrauke, teknologiak fuertego, enpresan aldetik behar daude, inbertsio ondigo, ofizialan jakinduria ez talako dengo. Bestalde, bai, nabaritzen egiala, jendek egurran gatik apostu gehiago iten nahi dela. Bai, obratan eta rehabilitazioetan. Lanbidez aparte esan duzu gero ekintzailetasuna, eta ekintzailetasuna baita ere gazteek animatzeko, zer ematen dizu ekintzaileek zure nagusi izatea, zu hasieratik hasi zinen autonomo moduan, ez? Eta ibilbidea bastante ondia daukazu ja. Orduan, ekintzailetasuna izateak zer ematen dizu zuri? Bueno, ez dakit, beti izan nahi zola saltxeroa eta gustatu izan zaite nire gura pixa kamikaze bezala duket, eta pertsona diferente geha, eta batzuk olako geha, eta beste batzuk badia kontrako, denatatik behar da.